Bueno, gure kasuan familia daukagun txat batetik etorri zitzaigun albistea, esan ziguten omenaldia egingo ziotela eta ona etorri gara, zuzenean. Oso pozik, horrelako omenaldiak beharrezkoa dira, gainera emakumezkoa izanik, guztiz beharrezkoa. Ni naiz Teodosiaren biloba, hemen dagoena nire ama da, bere biloba, eta Teodosiak mundura ekarri zuen, 50 pikuan, ezta? Izugarrizko elurte batekin, era joan zen tipi-tapa bere etxeraino, ezin zelako heldu momentu horretan eta ama ekarri zuen mundura. Eta oso harro gaude bere bizitzaz eta bere ekarpen guztietaz eta ona etorri gara ospatzera. 50 piku pertsona bildu gara gaur hemen, eta nondik uste dut, guz ondikatik, Bilbotik, eta Madriletik ere edo? Bai, Madriletik ere gerturatu da jendea, nire kasuan Leioatik etorri naiz, baina hemen Arrigorriagarekin izugarrizko erlazio izan dugu, familiaren parte handi bat hemen bizi zelako eta ona gentozelako familia ikustera eta egotera. Ni ezagutu nuen, ez naiz akordatzen, oso txikian nintzelako bera hil zenean, baina askotan entzun izan dut nire aitite bai gurekin bizi zela, bere semea noski. Askotan entzun dut bere bizitza nolako izan zen, oso ezaguna zela hemen eskualde honetan eta bere hainbat historia ezagutu ditugu, bai. Bai, beti entzun ditugu historia asko eta polita izan da omenaldia eta hemen gaude.